otsailaren 10ean eta 11ean Atarrabiako kulturetxean ikuskizun berezi bat eskainiko da. Larraindantza Nafarroatik 4 haizetara. Berezia ez delako betikoa baizik eta kantatzen, ez? Hor egongo dira abesbatza ezberdinak. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ongi? Oso ongi. Bueno, agian urduri, aste honetan egingo duzuenarekin edo... Bai. Prestakizunak eta horiek beti eragiten dute tensio pixko bat, eta egon behar da jendearekin, azkeneko xetasunak lotu behar dira, eta baina pozik, bai. Mugitzen ari gara jende pila batekin eta nabaritzen da hori, gogorra edo esforzo handi ezaten da. Baina oso prestatuta duzu ere. Bai. Gainera ez da lehenbiziko aldia, eta gauza gehienak badakigu ze falta dugun eta edo ze huts egin genuen aurrekoetan, eta uste dut moldatuko garela. Bueno, konta iguzue zehatz-mehatz, zer da antzestu, abestu, dantzatuko dena? Zer da ikusentzuleek ikusiko dutena? Zera, ikuskizunean jauzi bat eginen dugu, egun eta 15 urte atzera joanen gara, eta kontatuko dugu, antzerkiaren bidez, kontatuko dugu nola izan zen, edo nolatxo izan zen, larraindantzaren sorrera, larraindantzaren historiaren parte bat kontatuko dugu. Ikuskizunaren hasieran, hori baino lehenago, Julian Romano gaita jotzaileari omenaldi txiki bat eginen digu. Eta gero, joanen gara 1903 urtera, urte hartan Alfonso XIII Borboia Lizarrara etorri zen, abisatu zuen etorriko zela, eta orduan herrian udalak pentsatu zuen ongi etorria eman behar zitzaiola, eta zenbait talde hasi ziren prestaketak egiten, bakoitzak bere gauza erakusteko erregeari eta erregearen komitibari. Eta orduan badirudi, testu inguru horretan, badirudi ez ala diote ikertu dutenek, testu inguru horretan dantzatu zela lehenbiziko aldiz larraindantza gaur egun ezagutzen dugun bezala. Edo gutxi beti, zeren gero bilakaera bat izan du gaur egun arte, baina nolabait ere ezagutzen dugun larraindantza lehenbiziko aldiz orduan dantzatu zen. Orduan ikuskizunean hori ikusiko dugu, hori kontatuko dugu, eta 4 abesbatzak parte hartzen baitugu, abesbatza bakoitzak kantatuko ditu bere kantak, dantzariak izanen dira, dantzatzen, eta amaieran 4 abesbatzek batera kantatuko dugu larraindantza euskaraz. Eta orduan zein esango zenukete dela ikuskizunaren berezitasuna? Berezitasuna edo gure ekarpen printzipala izan da prestatzeko kanta egiteko. Betidanik ezaguna da larraindantza eta seguraski Euskal Herrian dantzarik famatuena edo ospetsuena dela. Bere prozesuan ekarpen ezberdinak izan du. Hori esan duen bezala, Mikelek, lehenbizikoa izan zen Julian Romano, sortzailea edo egin zuen pieza, gero bere semea eta Lizarrako musikariak eta gaitaroak, gero musikariak ezberdinak, Hilario Lazaranek egin zuen harmonizazio polita pianoarentzat, eta baita Tuterako rematxak egin zuen sinfonikoa komposizioa, gero Turrillas ere bai bandara egin zuen baita. Eta gure ekarpen printzipala izan da, berria da, gure ekarpena nahiko apala dudarik gabe, eta polemikoa seguraski, baina egin dugu harmonizazio lau goza kantatzeko, eta letra
hartzeko eta kantatzeko ere bai euskaraz noski. Euskaraz gure hizkuntza da delako, eta baita seguraski garaiontan hitz egiten zuten jende pila bat. Historia larraindantza bakarrik geratu da gure garaietan izan da Lizarrako larraindantza. Baina izan zen garai hortan edo lehen, izan zen ekitaldi pila bat antzekoak, Euskal Herri, seguraski Euskal Herri osoan, baina galduak dira. Seguraski bada, jakina da, badela testiguak edo datuak, Arruazun eta Sakanan eta Pirineo aldetan, Lizarraldean, baina galduak, bakarrik geratu da hori Lizarrakoa. Eta, hori arlo kultural bat da. Gero, arlo musikala, esan dudan arabera, hori, ekarpen ezberdinak. Eta baita ere historikoa arloa, nola izan zen aurkezpena. Eta gure ekarpena, hori, pensatu dugu, nahiko arriskutsua da, tradizioa mundua sartzeko beti nahiko seguraski sortuko dugu polemika edo eztabaidak, baina, tradizio mundua edo tradizioak edo mugitzen badira edo bestela ez dira mantentzen. Osea, gure ideia da, nahiko bat, pixka bat mugitzea hori. Eta hori da gure aportazioa, musikala eta letra. Azkenean kultura sortzen ari zarete. Hori da ekarpen bat, zerbait gehitzea eta gainera erantzun hona izan zuen ere lehendabiziko aldian, ez? Bai, ez goaz tradizioaren kontra Iñakik dio bezala. Tradizio hartzen dugu, baina nolabait ekarpen bat egiten dugu. Eta berak noizbait aipatu duen bezala, berrituz eusten diogu bizirik tradizioari. Eta nolabait hori da. Eta nola sortu zen honen ideia? Hasieran talde txiki batean hasi ginen, hau prestatzen, gauza horiek, gustatu zitzaigun musika, oso ezaguna, eta gaineran uste genuen nahiko erritmikoa, baina baita ere melodikoa. Bestaldetik hori oso famatua izateagatik, eta ideia honekin pixkanaka hasi ginen prozesua egiten. Eta azkenean bukatu dugu kolektibo handi batean, jende asko parte hartzen, eta hori da, talde txiki bat osatu genuen artean, kontutan hartu genuen arlo ezberdinetan, esan dudanak, esatekoak. Baita musikalak, baita kulturalak, baita historikoak, eta horrekin egin dugu pieza edo ikuspena, prestatzeko datorren asteburuetan prestatzeko Atarrabian. Azkenean ere, 1903 urtea irudikatzea, ere jantziz eta guzti hori zaindu behar da, ez? Bai, hori, erran bezala, jantzkera. Antzerkien, ikuskizunean irudikatu nahi izan dugu orduko gizartea eta xehetasun guztiak kontuan hartu ditugu. Adibidez, aipagarria da, ikusleak ikusiko du taula gainean Lizarrako San Martin plaza berregina, taula gainean. Oial batzuetan, ikusiko oial batzuk pintatuta, eta San Martin plazako etxeak ikusiko ditu, etxeen fatxadak. Eta erdi-erdian Lamona izeneko iturri ospetsua, plaza horren erdian dagoena, hori ere taldeko, teknikari talde batek sortu du, berregin du, zoragarri. Iaia baten du benetakoa ekarri dugula, plazatik hartu eta ona ekarri dugula, eta horrekin batera, diozun bezala, dantzarien eta kantarien eta zuzendarien eta antzezleen eta guztien jauntziak ere garai hartakoak dira edo haien irudira sortuak dira edo hautatu ditugu.
Eta adibidez, hori ideiaren sorkuntzarekin batera eta euskeraz dela esan duzue letra, azkenean garai horietan euskaraz hitz egiten zela pentsatzen delako, ez, bueno, lurralde eremu horretan, eta letra adibidez zeri buruzkoa da? Letra, bueno, zazpi zati ditu larraindantzak, jakinen duzu, eta zati bakoitza bere gaina da, independentea da. Baina zazpietan bada giro bat eta letrak, hitzek bat egin nahi dute doinuak transmititzen duenarekin, sentiarazten duenarekin. Orduan, erranen nuke hitzek besta edo posta, sedukzioa edo, bueno, mezu baikor bat edo zera adierazten dute. Eta nolakoa izan da lau ahots horien sinkronizazioa? Hor, bueno, partiturak, harmonizazioa musikari baten esku egon da, Maxi Oloriz Atarrabiako musika irakasle, konpositore eta zera bezbatza zuendari ere bai, ezagunak bere gain hartu du lan hori, eta, bueno, segurazki bera ez dago hemen, baina burua uste batzuk eman izanen dizkio, baina gero uste dut emaitza zoragarria dela. Oroitzen naiz Iñaki eta Maxi eta hirurok hasieran elkartzen ginenean, zalantza genituen, ez? Bueno, hau nola geldituko da, eta eztabaida batzuk, hau ezin da, zati hau behar bada kantatzeko zaila izanen da, edo ez, baina azkenean, ustekabea handi hartu dugu, pozgarria, uste dugu emaitza ederra dela hitz. Eta abesbatza bakoitzak kanta ezberdinak ere kantatuko dituzte, ez? Bueno, zazpi zati aipatu dituzu, baina nola antolatzen da ikuskizuna? Nola, bueno, egingo dugu, parte hartuko dugu jende pila bat, esan duen bezala. Lau abesbatza arituko dira, Ereintza, Lizarrakoa, Iruñekoa, Mirua eta Atarrabiakoa, San Andres eta Atarrabia abesbatza. Ezpelur fanfarrea ere bai, Lizarrako herri dantzen taldea, ikerketa lan ederrak egin dutena gainera, eta gidoian parte hartu dutena gainera, eta Elbardo antzerki taldeko antzesleak, audiovisuala ere bai, muntaian, estenografia, parte hartu dute jendeek, pila bat, eta baita ere musikariak, dantzariak, gidoilariak, teknikariak, narratzaileak, kartelista eta bar. Eta, bueno, izango da, prozesua, esan duen arabera Mikelek, izango da lehenbiziko agurra, gero izango da antzeslana, eta bitartean lau abesbatzak kantatuko ditugu abesti pieza batzuk. Eta hori izango da, gutxi bera laburpena. Bakarka kantatuko du abesbatza bakoitzak, hiruna kantatuko ditugu, eta gero lauai batera, larraindantza ez. Hori, auzolan izugarria izan da, eta izan da proiektu bat handitzen joan dena, eta zenbat jende gehiago inplikatu, ideia gehiago, joan dira gehitzen, bakoitzak bere ekarpena egiten, eta benetan nik ematen diot sekulako balioa, batetik, aipatu du, ekarpena lau ahotsetan kantatzeko izatea. Baina gero berez proiektua bera izan da gauza zoragarri bat, auzolana, eta auzolan horrek aberastu gaituela parte hartu dugun guzioi. Ezagutu dugu elkar, Atarrabiako, Lizarrako eta Iruñeko jendeak elkar ezagutu dugu, eta horrek berak badu nire ustez, ez dakit, neurtzen zaila den balio berezi bat. Eta egun pertsona baino gehiago guztira, ez? Jende pilo bat. Bai, zenbat dute gara, egun gutxi gora bera. Eta orduan elkarlana, ebaluaketa positiboa egiten duzue.
Noski, baietz. Bai. Izan da hori, batez ere, pues, ekarpen pila bat, eta parte hartu dute denak, eta denak aportatu dute ideiak, eta izan da prozesu oso partizipatiboa eta polita, eta oso pozik gaude horrekin batez ere. Profesional badira, gure taldean noski baietz, baina batez ere voluntarioko jendea izan da, eta oso polita izan da, ez da gauza. Bai, gezurra dirudi, ideia txoro bat, ez? Eta Iñaki goinik kulpa ondia du, ideia txoro horretan, ideia geniala. Beste jenden artean, noski baietz. Beste jenden artean, eta gero nola garatu den, ez? Eta hori, ipatu ditugun jende guziak. Eta azkenean, nik uste guk espero ez genuen zerbait ematen ari gara zeren hasierako hori, zerbait bihurtu da. Eta joten den ikusleak, ikusiko du gauza eder bat, ikasiko du historia, ez zekiena, guk ere ikasi dugu. Eta, bueno, dantzaria ikusiko ditu, kantariak dituko ditu, baina gauza oso bat bere ganatuko du. Euskeraz eta gazteleraz? Euskeraz eta gazteleraz, larrain dantza euskaraz kantatuko dugu, eta kantak abesbatza bakoitzak batzuk erdaraz kantatuko ditu, beste euskaraz, gehien bat euskaraz. Eta hasierako agurra ere euskaraz kantatuko dugu, narratzaileek euskaraz eta erderaz egiten dute, ofeko ahotsa euskaraz eta erderaz, eta gero antzezleek erdaraz egiten dute gehien bat. Eta zenbat denbora kostatu egin du hau guztia prestatzea? Hasi ginen duela hori 2-3 urte, ezta? Eta hasi ginenean izan zen proiektu bat aberke salenak. Baina, pizkanaka konkretatuta, eta horrela izan da. Bai, ez genuen eperik, horitzez ez genuen eperik eta hasi zenean, eta, eginen dugu, hasi ginen, pixkat ez, hori, kantatzeko prestatzen, hitza eta musika, eta eperik ez genuen ez, lasai xamar joan ginen, presarik gabe. Eta behin hori genuenian, parte hori genuenian, orduan hasi ginen pensatzen, ikuskizun bat sortu behar dugu. Eta, bilera, bakoitzak nola egin dezakegu, ordu terdiko ikuskizun bat jendearen zat, nola osatzen aldugu horrelako zerbait. Eta, hasi ziren ideiak sortzen, eta, orain ideia nagusia dena, larrain dantzaren sorreraren antzezpena, norbaitek ekarri zuen ideia hori, eta hori bihurtu da ardatz ikuskizun osoarentzat. Orduan eraldatzen joan izan da... Bai, behin, hori funtsezko izan zen. Zeren inguruan garatu ikuskizun osoa, ez? Eta ardatza hori, erabaki zenean ardatza izanen zela larrain dantzaren sorrera irudikatzea, historia ezagutarazten genuen, baina baita ere ikuskizuna garatzen genuen horren ardatzaren inguruan, gero joan da osatzen, nola hornitu ikuskizun osoa. Adibidez, aurrerapen handia izan zen, kontaktatu genuenean Lizarrako taller de danza popular. Eta haiek ekarpen pila bat egin zuten, batez ere ikerketa arloatan, eta hortik aurreratu zen pila bat proiektua. Hauek eskerrak edo. Bai, funtsezko pieza izan dira prozesu osoan, Lizarrako herri dantzen tailerreko arduradunak bereziki, eta gero kide guztiak. Eta adibidez hartzen dutenak parte, hori antzerki taldea edo dauden abesbatzak, eta horiek nola elkartu zineten guztiak? Horri izan zen, gertatu zen, berez ideia sortu zen Atarrabia abesbatzaren baitan. Baina, musika harmonizatu duena Maxi Oloriz, bera, Atarrabiako bertze abesbatza bateko zuzendaria denez, gonbidatu zuten abesbatza hori parte hartzera ikuskizunean. Gero, ni hitzen egile, baina ni ere kantukidea bai naiz bertzea abesbatza batian,
gure abesbatza ere gonbidatu gintuzten, Atarrabiakoek, parte hartzera ikuskizunean. Eta orduan ja ginen 3 abesbatza. Eta laugarren abesbatza orain gehitu dena proiektu honetara Lizarrako izan da. Lizarrara joan ginen emanaldia ematera, eta pesatu genuen ezin egokiagoa zela bertako abesbatzak ere parte hartzea. Gonbidatu genituen eta haiek ere gogo honez hartu dute parte eta berriz ere Atarrabiara etorriko dira. Beraz, 4 abesbatza izanen gara. Bueno, lehen... Bertzeak bertze, baina hori, erran bezala jendea horitz, Horreko ez dakigu izango den ja Tafallan edo Tuteran edo bestaldean, eta azkenean izango gara ja ez dakit 1000 persona, segurazki. Segurazki, horrela jarritzen baldin baduzue. Bai. Bueno, bai. Bai, ez, hori txantxetan. Ezinezkoa da mugitzea, oso zaila da mugitzea 180 persona. Osea, egiten badugu ja handia izango da ezinezkoa. Zailtasunak sortzen dira, bai, hori. Enseguak egiteko eta ez denak koordinatzeko. Kostatzen da. Baina, bueno, segurazki egin daiteke beste modutan edo ez da itxita, gauza. Momentuz itxita, baina segurazki jarraituko dugu honekin. Bueno, momentuz 180 pertsona hor daukazu, asteburuan egingo duzue, oso prestatuta dago, eta omenaldiak egingo dituzue ere, ez? Ikuskizunean. Bueno, omenaldiak aipatu dugu, Julian Romanori egin zaion omenaldia, baina ere txistularia, ez? Eta gero aita Hilario Olazaran Lizarrakoa, eta musikari... Eta edozein modutan baita Lizarrako jendeari, oso importantea izan da haien parteaz mantentzea gauza, eta bizia ondare polit bat izan da Lizarrako jendei esker. Eta batez ere, baita Lizarrako jendeari omenaldia da. Eta hori, eta Hilario Olazaran musikari ospetsua, eta agertuko da, antzeslanean agertuko da. Berak pianorako egin zuen harmonizazio bat, Larrain dantzarena, eta hori ere aipatuko dugu. Musika, dantza, antzerkia eta proiekzioak ere egongo dira? Baita ere, bai. Lizarrako herri dantzen tailerreko lagunek ikerketa lan sakon bat eta lan jori bat egina dute Larrain dantzari buruz, dokumentazioa, argazkiak, agiriak, sorrerari buruz, eta ez bakarrik sorrerari buruz, baita gero ora ere Larrain dantzak izan duen ibilaldiari buruz, eta horiek denak ekarriko dituzte, edo ekarri dituzte ikuskizunera, eta horiek erakutsiko dira, horietako batzuk, fin. Bada, arrazkiak eta beste dokumentuak erakusteko baita. Bai, beraz, ikusi dutenek erran dute inor ez dela aspertzen, inori etzaiola luze egiten, eta agiz gustora gelditzen dira ikuskizunarekin. Agiz harrera ona izan du orain arte. Oso interesgarria ematen du. Bai. Bueno, eta gu bezala dauden ikusleentzat nola lortu ahal dute sarrera bat? Sarrera, Atarrabiako kulturetxean izanen da, izanen dira 2 emanaldiak, larunbatean eta igandean, arratsaldeko 8:00. Hori badakigu inauteri astea dela, baina, uste dugu... Baina mozorratuta daiteke. Bai, sartu daiteke ez dugu inori eragozpeni jarriko horretarako. Eta orduan, kulturetxean bertan erosi egitezke txartelak bai Leiatilan eta baita internet bidez, sartu Atarrabiako udalaren webgunean, eta hor, agendan txertatzen badin badute, agertuko zaie ikuskizuna, eta aukera ematen du internet bidez txartelak erosteko ere bai. Oso erosoa, ere orain egiten duela. Bai. Primeran, bikote, oso ondo joatea, eta segurazki baiet, zeia beste esperientzia hori badaukazue dagoeneko, eta... Hala espero du. Bai. Eta esandakoa, zortan dia. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Zure interesagatik. Hurrengo arte. Hurrengo arte.